Nire ikerketetan, matematikari induen ideiak hartu nituen. Haiek zeroa eta gaur erabiltzen diren zenbakiak erabiltzen zituztelako. Halaber, greziar jakintsuen lanak ere aztertu nituen, adibidez Diofantorena, naiz eta haien metodoak ez ziren hain ordenatuak. Horiei esker idatzi nuen nire liburua. Al-Kitab, al-Muktasar, fi Hisab, al-Jabr wal Mukabala. Liburu horretan pausoz pauso azaldu nuen nola ebazten diren ekuazioak. Handik atera ziren nire formulak. Lehen mailako ekuazioetan, azaldu nuen batzen edo kentzen dena beste aldera pasa daitekeela zeinua aldatuz. Bigarren mailako ekuazioetan, erakutsi nuen nola osatu karratua soluzioa aurkitzeko. Adibidez, ekuazio batek esaten bazuen zenbaki baten karratua gehi 10 aldiz zenbaki bera berdin da 29, 10 bi zatitu, emaitza karratura igo, bi aldeei gehitu eta ondoren erro karratua ateratzen zen. Nire formulak ez ziren gaur egungo ikurrez idazten, baina urrats berdinak azaltzen zituzten. Horrela jaio zen gaur egun ezagutzen dugun algebra.